Nafarroko iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroko paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroko paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Donamarian gaude, Donamariko jauregia hementxe gibelean daukagu, eta bertako zonaldea ezagutuko dugu. Ibargoiara, Malerrekan kokatuta, eta saio hontan Donamariko herria ezagutuko dugu, noski baita Dorretxea, baita Gaztelu, eta tartean dauden auzoak, hau da, Hartze eta Igurin. Hemen daukagu Donamariko jauregia. Jauregia berez da etxearen izena. Hemen zonalde hontan, batez ere Baztanbidasoa osoan, etxeak badaukate beren izenak, eta kasu hontan jauregia jauntxo baten etxea edo etxe bizitza dela erran nahi du. Kasu hontan, berez Dorretxe hau etxe bizitza bat zen, baina ez etxe bizitza bakarrik. Jauntxoak, erdiaroko jauntxoak, militarrak ziren, eta horregatik baita etxe bizitza hau dauka olako gazteluantza, edo gaztelu forma. Baztanbidasoan, baditugu 10-12 dorretxe horrelakoak, nahiz eta hau daukagu ia bakarra goitiko zatia dena egurrezkoa dena. Arraiozen daukagu bertze bat, arraiozko jauzarrea, baina jauzarreak ez dauka estruktura dena osorik egurra egina, baizik eta mende batzuetan moldatu zen. Normalian, jauntxoak zaukaten olako dorretxe bat, eta dorretxe hauek alde batetik ziren gotorleku eta baita behatokiak. Kontutan izanta erdiaroan, jauntxoak normalian bazaukaten olako lur eremu handiak, beraiek ziren lur eremu horien jabeak eta ez lur eremuak bakarrik, baizik eta baita ere bertan bizi ziren biztanleen jabeak ere. Ez ziren esklaboak, baina bai errentak eta ordaindu behar zituzten lur horiek lantzeagatik, eta gainera jauntxoak baita ere ziren biztanle hauen epaileak. Hala ere, hemen zonalde hontan, Nafarro iparraldean, hemengo lurrak ez dira batere emankorrak. Berdea, ezea, baina gero nekazaritza aldetik ez dira batere aberatsak. Orduan, hemengo jabeak edo hemengo jauntxoak, nahiko ez ziren oso aberatsak, nahiko behartsuak ziren. Adibidez, Nafarroko hegoaldean ikusi ditugu hainbat gaztelu, eta gaztelu hauek berriz bai, gaztelu hauek bazituzten lur eremu erraldoiak, hauek berriz ziren jaunerriak, baina hemen ez ditugu lakorik aurkitzen. Bertako jabeak, nahiz eta behartsuak izan edo ez sobera aberatsak izan, bai bazaukaten olako harrizko dorre bat, eta kasu batzuetan dorre hauek gazteluetan bihurtu ziren. Hau da,
Asmentan, gaztelu guztiak dorre bakarra ziren, gero, jauntxoak aberasten ziren bizertian, dorreari arresiak jartzen zizkioten, baita fosak, dorretxo txikiak, zubi bat, eta hor daukagu ja guk ezagutzen dugun gaztelua. Halare, hemen ez daukagulako gaztelurik, baizik eta hemen aurkitzen ditugun gazteluan zekoak, olako dorretxeak dira. Donamariko jauregiak baditu beitiko bi solairuak harrizkoak, eta berriz goitiko bi solairuak berriz egurrezkoak. Naiz eta dorre hau ez egon mendi tontor batean, kasu hontan hemengo jauntxoak ez zaukan bere lur eremurik, hemengo lur eremu gehienak gaur egun oraindik ere komunalak dira, eta gainera azken finean 14. mendetik aintzin hemengo biztanle gehienak nobleak ziren. Orduan, hemen ez dago jaunerririk, baino bai dago hala ere leku estrategiko batean kokatuta. Erran bezala, hemengo lurrak ez dira aberatsak, baina hala ere kokapena oso estrategikoa da. Dorrearen gibeleko aldean, hor baitugu mendi batzuk, eta hor inguru hortan hor dago belateko pasalekua, eta berez da Iruña eta bertako bailarak lotzen duen lepoa edo pasabidea. Baina ez bakarrik Iruña eta bertako herriak, baizik eta baita peninsula eta Europako kontinentea. Batzutan, guk uste dugu Erdi Aroan jendea sortzen zen leku batean hor bizi eta bertan hil. Ez zela mugitzen, baina bai mugitzen ziren. Jakin eta adibidez daukagula olako ibilbide famatuak gaur egun ere egiten ditugunak, batez ere erromesak egiten dituztenak, hau da, Doneiako bidea, Erromako bidea, edo baita Jerusalenera gaten zen bidea. Ibilbide hauek, ibilbide alde batetik daukate puntu erlijioso bat, baina baita ere ibilbide komertzialak ziren. Hemengo pasalekutik, ekartzen zituzten Nafarroko hegoaldetik, adibidez, garia edo ogia, ardoa, eta hemen bertan daukagu itsasoa. Hementxe ziren, bai, Irungo portua, garai hortan, eta ja erromatarren garaietik, ja Irun zen portu nagusi bat, eta hortik berriz Baionako portua. Orduan, bide guzti hauek, gehienak baitugu bide ondoan olako dorretxeak. Dorretxe hauek bideak zaintzen zituzten, baina ez bakarrik zaindu. Azken finean, bide hauek ez ziren publikoak, kasu batzuetan ziren herriarenak baina ez publikoak, eta beste kasu batzuetan dorretxeak kontrolpean zaukaten bai bideak eta bai zubiak. Eta noski, bide hauek erabiltzagatik zergak kobratzen zituzten. Orduan, kasu hontan, eta ez hontan bakarrik baizik eta hemen bertako dorretxe guztien kasuetan, dorretxeak alde batetik etxe bizitzak ziren, gaztelu txiki bat, baina ez duena gazteluaren atza ez dauka arresirik eta dorretxerik, baizik eta da bakarrik kasu batzuetan bazaukaten harrizko arresi txiki bat edo egurrezkoa, eta dorretxe hauen hirugarren funtzioa zergak edo bideak erabiltzagatik dirua kobratzea zen. Oraintxe bertan, dorretxearen tribunan gaude, igo ditut eskailera batzuk, gaur egun eskailera hauek harrizkoak dira.
Baina, asmentan, harrizko eskailera bat egon biharrean, egurrezko eskailerak ziren. Hau da, kasu batzuetan, ikusten ditugu dorretxe batzuk, nola daukaten ate bat lehendabiziko solairuan, eta ate hori dago nolabait ere airean. Ez dauka eskailerarik. Eta, orduan, nork asmatu du jartzea ate bat eskailerarik gabe. Kasu honetan bezala, bat ziren eskailerak, baina egurrezkoak ziren. Azken finean, dorretxe hauek baitare bat zituzten defentsa batzuk, eta hoien artean egurrezko eskailera zen. Norbait dorretxea atakatuz gero, aukera zaukaten egurrezko eskailera hori kentzeko. Baitare, hemen nire egibileko aldean, ikusten dugu Donamariko herria, eta baita ikusten dugu Ibargoiarako baiara. Lehen azaldu dudan bezala, hor inguruan belate dago, eta gaur egun oraindik badaude galtzadak, batzuk diote galtzada erromatarrak, baina gehienak batez ere dira 17-18 mendeetan zahar berritutako galtzadak. Dorretxearen barruan gaude, eta nahiz eta dorretxea kanpotik izugarrizko etxe bat dirudi, baina gero hemen barruan berriz nahiko leku estua da, nahiko txikia da. Kontutan izan behar dugu, dorretxeen hormak badituztela ia metro bat baina gehiago lodiera. Eta hori zen baita ere dorretxearen beste elementu defentsibo bat. Alde batetik, lehenago azalduten bezala, lehendabiziko solairura, hau da, bizilekura igotzeko eskailerak egurrezkoak ziren, berez, hemen badirudi 17. mendean harrizkoak jarri zituzten, eta geroztik hor daukagun lehiotxo bat hori ja gelitu zen erabat itxita. Bestaldetik, beste elementu defentsibo bat, lehioak ziren. Hemen ikusten ditugu lehioak, zabal-zabalak barrukaldera, oso estuak kanpoko aldera, hauek batez ere ziren geziak edo lantzak eta botatzeko, eta gero denborarekin egiten dizkiote olako zulo borobilak, tronerak, horiek erabiliko dituzte batez ere suzko armak erabiltzeko. Hemen, beheko solairuan, nolabait ere leku gehiago irabazteko, baita hemen dagoen haitza edo peña hau landu zuten, eta beheko solairua baserri batean bezala, gertatzen den bezala, ikuildua zen. Hau da, erran bezala, dorretxea baitzen gaztelu txiki bat, baina baita ere etxe bizitza edo bizilekua zen. Hortarako, beheko solairuan daukagu ikuildua, lehenbizko solairuan bizilekua, hau da, sukaldea eta lo egiten zuten lekua, eta azkeneko bi solairuak egurrezkoak hori sabaia zen. Hau da, jakiak eta batez ere udan moztu eta idortzen den belarra, gero neguan azindari ematen dena. Baserriak gero horrela funtzionatuko dute. Bertako baserriak, beti aurkitzen dugu ikuilduak, hau da, hazienda behiak, ardiak eta edukitzen den lekuak beheko solairuan. Lehenbizko solairuan hor ditugu bai logelak, sukaldea, sala nagusia eta bar, eta gero teiatupean daukagu sabaia, belarra eta gordetzen den lekua. Hau nahiko praktikoa da. Hau da, behitiko solairuan animaliak dauden lekua berotasuna sortzen da, beroa goiti egiten du, eta sabaian berriz belarrak
belarra idorra batez ere, aislatu egiten du, aislamentu bezala funtzionatzen du. Modu hortan, berotasuna gutxi gora bera, bizilekuan gelditzen da. Halare, kontutan izan behar dugu, dorretxeak dituzten solairuak dituzten alturak, kasu batzutan 5 metro baino gehiago dituzte, eta orduan funtzio hau ez zen ongi betetzen. Asmentatik, erramar da, dorretxe batean bizitzea oso deserosoa zela. Dorretxe hau, erabat zahar berrituta dago, kontutan izan eta batez ere egurrezko zatia, da nahiko zati edo estruktura arras berezia, horregatik, orain dela 15 bat urte erabat zahar berritu zuten, eta zahar berritu zutenean, nolabait ere, kendu zituzten mendeetan zehar egindako apainoak, hau da, tabikiak eta bar kendu zituzten, utzi zuten beren ustez erdi aroan nola izanen zen dorretxearen antza, eta baita orain hemen ikusten ditugun eskailerak erabat modernoak dira. Kontutan izan behar dugu, alde batetik dorretxearen solairuen altura, eta bertzaldetik, denao azaldu duten bezala, eskailerak baita ere elementu defentsiboak ziren. Oraingo eskailerak 2 tramo dituzte, baina hemen aurkitu zituzten eskailerak tramo bakarra zaukaten. Hau da, horrela ziren. Dorretxearen lehendabiziko solairuan gaude, eta solairu hau berez etxe bizitza zen, hemen bizi egiten zuten. Hemen zaukaten bere sukaldea, hemen bazkaltzen zuten, hemen lo egiten zuten, eta berez guk ulertu behar dugu baserriak bezala, dorretxeak ez ziren bakarrik etxe bizitzak, baizik eta lantokiak ziren. Ikuldua beitien zegoen, eta gero baita hemen inguruan egiten ziren lanak, belarra moztea, zerriak zituzten basoan, eta lan guzti hauek ere hemen biltzen zen. Nahiko etxe bizitza arrunta zen, hau ez da Oliteko gaztelua, ez da Riberriko gaztelua. Etxe bizitza bezala lujo gutxi zituen. Ez zituen ia altzaririk, zaukaten seguraskire zaukaten olako mai arrunta bat, bazituzten banko batzuk. Gero baita hemen daukagu tximinia sukalde eta berogailua bezala funtzionatzen zuen, eta noski kontutan izan eta zenolako alturak dituzten hemengo hormak, hemengo solairuak, ezinezkoa zen gutienez erdiaroan tabikiak egitea. Orduan hemen ez dago logelarik. Logelak egon beharrean, seguraskire alkobak ziren, alkobak dira egurrezko altzari batzuk, olako armario moduko altzari bat, ateak ireki eta barruan koltsoi bat zegoen. Eta hor lo egiten zuten, seguraskire gainera anai-arrebak edo anaiak denak batera. Bertzaldetik, hemengo lehioak, hemen ikusten ditugun lehioak, barrukaldetik bai originalak dira, baina gero berriz gaur egun ikusten ditugun lehioak, lehio zabal hauek, ez ziren horrelakoak. Kontutan izan eta garai hortan ez zuten kristalak erabiltzen, bai baziren bidrierak eta baina horiek Erriberriko gazteluan aurkitzen ziren, baina hemen olako dorretxetan ez. Seguraskire hemen baziren 2 leiho txiki, 2 arko, eta arko hauek berriz kontrabentana batekin ixten ziren, eta hemen edukitzen zituzten beste lehiotxo txiki batzuk. Berez, erdiaroan, leku hau, gaur egun baino haize ilunago zen, hortarako argi gehiago emateko,
hemen bertan ikusten ditugun pareta guzti hauek, kasu gehienetan xuritzen ziren, kisua erabiltzen zuten. Kisua alde batetik hormak babesten dute, eta beste aldetik argitasuna ematen diote. Baita ere, erromatarren garaietetik, bazakiten kisua nolabait ere eritasunak eta baztertzeko erabiltzen zen. Hemen daukagu tximinia, eta tximinian dorretxea zaharberritu zenean, berreskuratu zuten, hemen ikusten dugun harri hau berez harri originala da, eta baita ere hor utzi zuten harri bat garbitu gabe, nolabait ere ikusteko nola sua egiten zen hemen leku hontan. Tximinian gaur egun ikusten dugu Donamariko jauntxoaren armarria. Ez da Donamariko herriaren armarria, baizik eta jauntxoaren armarria. Donamariko jauntxoa, baitugu beren berriak, baitugu 13. mendetik aintzin, badakigu hemen bertako jauntxoa zela, berez, gainera, daukagun bere lehendabiziko berria, bera militarra zenez, garai hortako gerra batean preso hartu zuten, jauntxoa zenez, ez zuten hiltzen, baizik eta erreskate bat eskatzen zuten familiari. Kontutan izanta jauntxo hauek, bertako jauntxoak ez ziren oso aberatsak, nahiko egoera latzan utzi zuen bere familiari. Hasieran aipatu bezala, dorretxe hauek bizileku bezala oso deserosoak ziren. Kontutan izanta, 16. mendetik aintzin, bai 17. mendean, eta noski batez ere 18. mendean, bertan ditugu gaur egun ezagutzen ditugun baserri erraldoiak. Baserri hauek, beheko solairuan baituzte ikullu bat baina gehiago, lehenbizko solairuan berriz baituzte ez sukaldea bakarri, baizik eta baita ere logelak, saloi erraldoi bat, kasu batzuetan komunak eta guzi. Hemengo dorretxeak ez zuen behin ere eduki komuna edo erretrete bat. Orduan, kasu gehienetan, dorretxe hauek oso deserosoak direnez, batzutan bota zituzten etxe berriak egiteko, berze kasu batzutan berriz eraikinari baserri bat jartzen zaio ondoan, eta beste kasu batzutan berriz, harrizko beste solairu batzuk egiten dizkiote. Hemen berriz, ez dute dorretxea botako, ez dute ezta ere hemen ondoan beste eraikin bat, beste baserri bat eginen, baizik eta erekiko dute etxe berri bat, baina elizaren ondoan. Dorretxe hau orduan, bertan ez da bertako familia bizi, baizik eta errentan maten dute. Errentan baino, hemen bizi zirenak maisterrak ziren. Maisterrak dira bertako jendea, baina ez daukatenak etxerik. Jakin eta zenolako simboloa den hemen lurralde hontan etxea, edukitzea, hauek behartxoak baino, ziren behartxoak baino aize gehiago. Ziren nahiko jende kasu batzuetan erabat baztertzen zirenak. Berez, jende hau, bertako biztanleak ziren, baina ez barrideak. Ez zuten parte hartzen bertako batzarretan, eta
Dorretxearekin pasatzen dena da gaur egun gutxi gora bera alokairuzko pisu batekin gertatzen dena. Hau da, bertan bizi direnak, maizterrak, ez dute etxea berritzen, azken finean ez da beren etxea, eta jabeak berriz, kontutan izanta daukala ja etxe berri bat, eta berez ez dela hemen bizitzen, ez da ere ez du etxea ere konpontzen, ez du etxea berritzen. Orduan, mendeak pasata, dorretxe honek gordeko du ia asmentatik daukan estruktura gehiena. Saiatu ziren tabike batzuk egiten, berez saiatu ziren logelak egiten, baina kontutan izanta solairu daukan alturarekin, ia erdiraino iristen ziren tabikeak. Baita ere, saiatu ziren, sukalde bat modernoago jartzen, baino azken finean, lehenago erranduten bezala, adibidez, etxe honek ez du egundaino eduki komunarik edo erretrete bat. Oraintxe bertan, ja gaude bigarren solairuan, eta bai bigarrena eta hirugarren solairuak egurrezkoak dira. Egurrezko solairuak, lehena aipatu dudan bezala, segurazki ere hau sabaia zen, ez zen elementu defensibo bat, baizik eta da dorretxeari itxura emateko alde batetik, eta bertzetik jakiak batez ere belarra eta edukitzeko lekua. Estruktura hau oso estruktura interesgarria da, alde batetik erabat egurrezkoa egina, egurrez egindako estruktura, eta gainera hemen ikusten ditugun pilareak, hemen ikusten ditugun bai estaltzen duten tabla horiek eta, ez ditugu ez da ikusten ez da burdinezko hitz bat ere. Dena egurrez egindako estruktura bat da. Ikusten ditugu pilare erraldoi batzuk, baina berriz, bai beheko solairuan, baita lehendabiziko solairuan ere, ez dago pilarerik. Hau da, pilare hauek nolabait ere oraintxe bertan airean egonen ziren. Bai hemengoak eta baita goitiko solairukoak ere. Hori da, estruktura hau egurrezko puzle bat delakotz. Hau da egurrez egindako olako puzle bat, non eta pieza guztiak daude elkar lotutak, eta kasu honetan pilareak daude biga erraldoi baten azpian, biga hau punta batetik bertzera joaten dira, naiz eta hemengo pisu hau gai izanen zen biga hau lehertzeko, zorionez ez gara beti tortzen. Hori da, biga erraldoi honen estremoetan baitugu baitale pilare batzuk kontrapeso bezala egiten dutenak. Eta ez hori bakarrik, pilareetan, eta bai pilareetan, eta baita inguruan kusten ditugun pilareetan, kusten ditugu horrelako pieza batzuk, egurrezko pieza diagonalak, eta pieza hauek, tijerak, arku baten moduan funtzionatzen dute. Hemengo pieza hauek, pilarea pintzatzen dute, pintza moduan funtzionatzen dute. Hau da, goiti-beiti etortzen den pisua, pisu vertikala da, eta honekin pisu hau indar diagonala bihurtzen da. Hemengo bertako indar diagonala
zentzu honetan tortzen dena, bertzealdean daukagu beste pieza bat, beste tijera bat, eta orduan bat bertzearekin elkartzen dira, orekatzen dira, eta hemengo pilare erraldoi hau, nolabait ere, pintzatzen dute eta kontzen dute. 1983an, eraikin hau, Nafarroko gobernuak babestu edo babesa berezi bat eman zion, eta geroztik 7 urtez egon ziren arkitektoak, batez ere Maite Apeztegia arkitektak, hau izan zen zahar berritzaren lanak zuzendu edo eraman zituenak, eta 7 urte hauetan, estruktura hau dena nolabait ere ikertu ondoren, dorretxea zahar berritu zuten. Zahar berritze lanak urte bat eskaz iraun zuten, eta denbora hortan, kontutan izanta hemengo pieza guztiak elkar lotutak daudela, hau da, dela olako mekano edo puzzle erraldoi bat, ziren pieza batzuk erabat usteldutak zirenak, eta pieza horiek aldatzeko ezin dira aldatu modu simple edo errez batean. Kasu honetan egin zutena izan zen, egurrezko estruktura guztia berriz desmontatu, egurrak eraman ziren barrakoi batera, hor eman zioten beren produktuak, garbitu zuten eta bar, eta gero berriro estruktura guztia montatu izan behar zuten. Hemen gaude azkeneko solairuan, batzuk diote dorretxe hau Erdi Aroko dorretxe bat dela. Segurazkire harrizko zatia hori bai Erdi Arokoa dela, baina egurrezko zati hau badirudi, batzu diote gutienez, ez dela Erdi Arokoa baizik eta segurazkire 16. mendekoa. Kontutan izanta gainera, 16. mende asmentan daukagula Nafarroko konkista, eta hortik gero bertako gaztelu eta dorretxe gehienak suntxitu edo gutienez beren defentsak kentu zituztela, segurazki ere dorretxe hauei jarri zizkioten horrelako egurrezko estrukturak alde batetik itxura emateko, eta bezaletik jakinta ez direla elemento defentsiboak, egurrezkoak dira, segurazki erresak ziren estruktura hauei su ematea, belarra eta edukitzeko zirela, eta gainera baita aurkitzen ditugu olako elemento batzuk lotzen dituztela estruktura hauek 16. mendearekin. Lehenago azaldu duten pilareak eta tijera sistema hau aurkitzen dugu 16. mendean, Europan zehar, batez ere Ipar Europan, jakinta nola garai hortan penintsulan hasten dira gaur egun ezagutzen ditugun katedral erraldoi hauek eta hortarako etortzen zen jende pila bat artesagoak, argintzak eta Ipar Europatik Andaluzia aldera eta penintsula aldera, eta segurazki ere hemendik pasatzen zirenean,
horrelako estrukturak ere eraiki zituzten. Bestaldetik, Leioan, hau berez, dorretxea zahar berritu zenean, tabla hauek erabat aldatu ziren, asmentan dorretxaren zati hau erabat beltza zen, eta gero zahar berrituta ondoren xuri-xuria gelditu zen, baina bai errespetatu zuten Leioen kokapena eta diseinua. Eta hemen ikusten dugun arko kanopial hau, arko hau batez ere 16. mendean aurkitzen ditugu hemen zonaldean. Bai, kasu honetan bezala, egurrezko estruktura batean, baita ere harrizko leihoetan. Hemen daukagu Dona Mariako errota, eta harrian ikusten dugun bezala, alde batetik partikulares, hau da, herriko barrideak eraikitako errota da, eta bestaldetik urtea 1875. Lehenago aipatu bezala, hemengo lurrak ez dira oso emankorrak, baina 18. mendetik aintzin, bai daukagu nekazaritza aldetik, hasten dira hemengo lurrak gehiago lantzen, kontutan izanta, Ameriketatik etortzen zaizkigu alde batetik bai tomateak, patatak, baina batez ere artoa. Artoa izanen da, hemengo goseak akituko duen produktua edo jakia. Hartzeko auzoan gaude, eta hartzen aurkitzen dugu olako lixutegia edo garbilekua. Kasu batzuetan, garbileku hauek ziren Ameriketara joandako indianoak, beraiek dirua unetekarrita ondoren, eraikitako lekuak. Leku publikoak berez, alde batetik ura eta iturria daukaten eraikinak, eta bestaldetik hemen ditugu olako harriak, olako putzua arropa garbitzeko. Kontutan izan behar dugu, 19. mende bukaeran eta batez ere 20. mende hasieran, jakin eta garai hortan hemengo biztanle kopurua handitz goratu zuen, bertako baserriak txikiak gelditua ziren eta bazegoen baita ere gosearen arriskua, bertako biztanle handitz Ameriketara joan ziren. Kasu batzuetan, estatu batuetara, artzain bezala, beste kasu batzuetan baita Hego Ameriketara, eta kasu gehienetan, naiz eta diru handitzez egin, beste kasu batzuetan berriz, bai dirua egin zuten, aberastu ziren, eta unetetorri ondoren, olako leku publikoak eraiki zituzten.
Oraintxe bertan Dona Mariako herrian gaude eta hemen aurkitzen dugu Karmeldarren monastegi bat. Monastegi hau berez 18. mendeko jauregi bat zen, baina ja 20. mendean monastegian bihurtu zuten. Oraintxe bertan Gaztelun gaude, Gazteluko eliza aintzinean. Kontutan izan behar dugu, Dona Maria eta Gaztelu gaur egun udalerri bakarra osatzen dutela. Garai batean, Dona Maria berez gaur Dona Maria herria ezagutzen duguna Uxerra izena zuen, eta gaur berriz, bai Dona Maria, hau da, lehenagoko Uxarrea, Igurin, Artze eta Gaztelu, beste auzo batzuekin batera udalerri bakarra osatzen dutela. Hemen, gaude oraintxe bertan, Gazteluko lizutegian edo garbilekuan, Artzen aurkitu dugu bertze bat, kasu honetan garbileku erraldoia, eta gainera berriki hemen jarri zuten behiak eta azienda ferratzeko potro bat. Kontuan izan da, hemengo lur eremuak, nekazariak lantzeko behiak eta batez ere idiak eta mandoak erabiltzen zituztela traktore gisa, olako tramankulu, olako potro bat erabiltzen zuten ferratzeko. Eta hemen bukatzen dugu gaurko saioa. Gaur ezagutu ditugu Dona Maria, Dona Mariako jauregia, baita Artze eta Igurin auzoak, eta azkenik hemen Gaztelun bukatzen dugu. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.